Sabino Cuadraren liburu berria dugu esku artean, San Fermines de 1978, Los Victimarios. Ez da Sabino Cuadra gai honen inguruan idazten duen lehen aldia, baina liburu honek berezitasun bat du, orain arte egin ez den zerbait egiten duelako, egun hartako gertakarien eta beraz Germán Rodríguezen heriotzaren erantzuleak seinalatzen ditu, haien izena-bizenak ematen ditu, eta erakusten du egun hartan gertatutakoa, garai hartako krimen asko bezala, ez zela kasualitate bat izan, ez zela istripu bat izan, eta ez zela polizia gehiegikeria bat izan, baizik eta zigorgabetasun osoz planifikatutako eta gauzatutako operazio multzo baten barruan gertatu zela. Kaixo Sabino, hasteko 1978ko San Ferminei buruz hitz egiteko, ezinbestekoa da testuinguruari buruz hitz egitea. Garai hartan Iruñean, Nafarroan eta Estatuan zegoen egoera politikoari buruz hitz egitea, zeintzuk lirateke klabe nagusiak? Kontestu politikoaren klabeak ikuspuntutik, estatu mailan mai gainean zeuden proiektuak, bi proiektuak, bata zen gobernuarena, frankismoarena, frankismo reformistarena, eta, helburua zen, libertate demokratikoen, demokratikoak lortzeko, oposizioari esatea, baina dagoen mugimendu politikoa, mugimendu soziala moteldu egin behar da. Horren ordez, guk libertate demokratiko horiek emango dizkizuegu, eta zuen aldetik, moteldu egin beharko duzue, darama zuen politika rupturista. Politika rupturista aldarrikatzen zuen errepublikaren beharra, autodeterminazioaren eskubidea, indar errepresiboak desustatzea, armadan antzeko zerbait, elizaren aldetik edo erlijioen aldetik erregimen laiko bat izatea, hori zen jarrera rupturista bat. Eta beste aldetik esaten zen. Onartu behar dituzuek zutabe hauek, monarkia, mantentzea polizia, mantentzea armada, mantentzea botere ekonomikoak, eta horren ordez, libertate demokratiko lortuko duzu. Hori zen kontestua. Erreforma frankista aldarrikatzen zuena, eta ruptura aldarrikatzen zena. Eta hortarako, frankiste berriek zuten helburua lortzeko, violentzia, estatuko indarra beharrezkoa zela. Zertarako, jarrera hori bideratzeko, bide batetik, eta ez joateko pentsatutako bide hortatik, rupturaren bide hortatik. Orduan, violentziaren papera estrukturala zen gobernurako, esentziala. Jendea, izutzeko, lehendabizi, baina alderdi politikoak bereganatzeko. Eta bilatu konsensu bat, albo batean utziko dute errepublikarena, autodeterminazioa, erantzukizunak eskatzea, eta nik emango dizkizuet, hau. Eta batzuk segitu zuten, ez segitzen garai hartan, erruptura. Gertatu zenaren arduradunetan sartuta, biktimarioetan, izen bat dago eta aurpegi bat besteen gainetik nabarmentzen dena, azaletik hasita, Rodolfo Martín Villarena. Bera izan zen arduradun nagusia, liburuan azaltzen duzun moduan, zein izan zen bere papera honetan guztian? Martín Villa betidanik gaztedanik
unibertsitatean zegoela ja, idazkari nagusia sindikato espainolo universitarioan. Buruzuagi, frankista, falangista, lehenengo momentutik. Eta hortik estatuan zeuden egitura guzietatik pasatu zen, izan zen idazkari nagusia baita ere, sindikatu vertikalean, gobernador zibile Barcelonan, eta ministroa, lehendabizi, 1976an hasi zen, ministeritzak bere ganatzen, lehenbizikoa harreman sindikaletan, ministro de Relaciones Sindicales, hori bukatu ondoren barne ministroa, bukatu ondoren administrazion territorialeko ministroa, eta gero, bukatu zen, presidente hoia, izanik. Orduan, justu hori, ibilbide hori egin zuen, 1976tik 1982 arte. Justu, transizioan Martin Villa beti goian, beti gobernuan, eta beti arlo nagusienetan. Relaciones sindicales, zegoen mugimendu sindikal potentea, langile mugimendua potentea, apaltzeko. Eta sindikalismo moderno bat ateratzeko, sortarazteko. Beste eremu batean, hemen Nafarroan eragina handia izan zuena, hemen alderdi guztiak, ezkerrekoak, demokratak, nazionalistak aldarrikatzen zuten bi gauza. Bata, autodeterminazioaren aldekoa ziren guztiak, PSOE barne, eta gero beste aldetik lau lurraldetako batasuna aldarrikatzen zen. Ente bat, bateratua, nahi zuten, indar politiko guzi horiek. Eta, talka egiten zuen frankismoaren planteamentukin. Eta hori, apurtu eta bereiztu egin beharko zen. Eta, uste dugu, hortarako, izan zela, hemen Iruñan, Zaferminetan gertatu zena. Hemen gertatu zena, izan behar da, lehenik eta behin, aldez aurretik pentsatutako, antolatutako eta bideratutako gauza bat izan dela, ekintza bat izan dela. Eta harremanetan jarri behar zen, aurreko urteotan gertatu zenarekin. Hortxe dugu Montajurrakoa, hortxe dugu Gasteizen gertatu zena, martxoaren 3koan, 1976an, eta, Madrilen ere, aste beltza izenekoa, beste bosildako. Martin Villa, barne ministerioan egon zen, tarte horretan, 125 lagun hil ziren. Ia, astero pertsona bat eraila. Poliziak edo banda parapolizialak edo bandas de extrema derecha izenekoa. Eta helburu horiek betetzeko, aurrez planifikatutako operazio multzo hori aurrera ateratzeko, esan duzun bezala, Martin Villak ardura nagusia izan zuen, baina ez zen bakarra izan, beste pertsona batzuk egon ziren, berari laguntzen eta hori guztia babesten. Eta liburu honetan erakusten dituzu, haien erretratua egiten duzu, gainetik bada ere, zeintzuk dira biktimario horiek? Batez ere nik seinalatuko nituzke Miguel Rubio, komisario de polizia izan zena, komandante Avila, hori komandantea buruzagia, hemengo poliziekin, hirugarrena Jose Sainz, beste batzuk ere agertzen dira, baina nik uste dut importantenak horiek direla. Zeintzu ziren gutxi gora bera, pertsona horien perfila. Komisario Miguel Rubio, Valentziatik etorria zen, alegatu zen onera 1975an, eta Valentzian ospe handia zuen polizi hori. BPS-koa, Brigada Politiko Sozial, frankistakoa zen, eta torturatzaile ezaguna.
Valentzian. Bi kereiletan agertzen da Valentzian, salatuta. Miguel Rubio. Bata redada bat, sarekada bat egin zen unibertsitatean, eta atxilotuak izan ziren lagun guztiak, torturatuak, eta torturatzaileen artean, bera. Berdin gertatu zen langile mugimenduan, komisionezen, bertako, Valentziako komisionesetan, eta berdin gertatu zen. Eta kailean agertzen zen Miguel Rubio torturatzaile bezala. Honera Iruñera etorri zena. Justu egun horietan. Eta, klaro, tipo hori, hemen, agian igual ezagunena izan zen, zeren berak esan zuen, eta jendea milaka pertsona ikusi zuen, nola sartu zen zezen plazan, 40 polizikin batera, bera buruzuagi eta buruan, aginduak ematen, poliziak bultzaka zezen plazan sartzeko, eta bera protagonista alde hortatik gertatu zenaren hasieran. Hori zen bat, bestea, komandante Fernando Ávila. Hori, legionen, beti denik legionario izan zen, Saharan hasi zen legionario, bertan teniente, uste dut, egon zela, gero kapitaina, eta Saharan garai hartan gerra zegoen. 50ko hamarkadan eta 60ko hamarkadan tiroka ibiltzen ziren. Eta errepresio bortitza Saharako herriaren kontra. Atxiloketak, torturak, desagerpenak, eta bar. Eta altxatu egin zen mugimenduaren kontra, bortizki, jo zuen legioiak, eta beraz egoen bertan, hortik pasatu zen gero ja Irletara, Tenerifera, non legioia bat zuen akortalamentu bat, eta hortik etorri zen Iruñera, justu 1978an martxoan. Eta egon zen hemen 6 hilabetez, zeren azaroan berriro legioia joan zen. Orduan, erromatarrak esaten zuten bezala, bini, bizi eta bizi. Llegué, vi, hice la mía, reprimí a tope, ordené desde mi emisora policial, komisaldiaren zegoen polizi emisoratik esan zen esaldi famatu hura, disparar con todas vuestras energías, no os importe matar, hor komandanteak zuen bulegotik. Berak egin zuen hori, eta gero legionera berriro, legioira. Kasualitatez, 6 hilabete pasata, teniente koronel izendatu zuten. 6 urte pasata, koronela. Hori zen, Martin Rubiorekin batera, argitan, arduradun praktikan kalean, ekintza zuzenean arduradun nagusiak.